elkarri eskua emanez, sentitu genuen zer egitera iritsi gaitezken. Nondik gatozen baino, nora joan nahi dugun galdetu genion elkarri. Horrela, pixkanaka, pausoak ematen hasi ginen. Bidea urratzen. Bidean elkartzen. Gure etorkizuna erabaki nahi dugulako gaude hemen. Ez inoren aurka, guztion alde baizik. Eta bai, ametsetan gabiltzala diote batzuek. Arrazoia dute, amestuta bakarrik bihurtzen baitira ametsak egia. Jende zoriontsua izan nahi dugulako herri libre batean.